Zerutik, Nafarroa, edonor liluratzeko moduko inguru eta istorioz gainezka ageri da. Ibar misteriotsuak zabaltzen dira Pirineoen magalean. Natura basatiak markatzen du taupaden erritmoa eta mugarekiko hurbiltasunak baldintzatzen inguruaren izaera. Kontrabandisten zurrumurruak eta sorgin deitu zituzten euskaldunen urratsak entzuten dira ozen. Lur hauetatik partitu ziren Pirineoen beste aldera lan egitera zioazen emakume ekinak. Almadia zaintrebeak eta artisau gaitzetxiak. Nazioarteko tenorrak eta Eldoradoren bila atera ziren abenturazaleak. Gure artisten inspirazio iturri da ibar hauen edertasuna. Hau ez da bidaia soil bat. Hau, begirada bat da, zerutik herri baten sustraietara. Euskal Herria, lurralde magikoa. Itsaslabar eta kostaldeko leku ederrenetatik hasita, barnealdeko aran sakonenetaraino, lur honek antzinako herri bat babesten du. Gurea. Milaka urte dituen hizkuntza bat oinarri duen herria. Nortasun propioa duena. Haizeak garamatza, musikarekin batera, mitoz eta kondairaz betetako paisaietan barrena, egan. Eta garena, izan ginena eta izango garena ikusiko dugu. Hau da gure bidaiaren arima, Euskal Herria egan. Nafarroako iparraldean ekingo diogu Pirineoetako ibar misteriotsuak zeharkatuko dituen bidaiari. Larrun mendiaren oinetan ekingo diogu gure abenturari. Bortziriak ditugu zain. Bidasoa besarkatzen duten bortziri, eskualde honi izena eta bizia ematen diotenak. Lainoak, misterioz betetzen ditu bailarak, eta bertako kondairak eta istorioak estaltzen. Egangoaz Bidasoako ispiluaren gainetik. Ur hauek sekulako aberastasun naturalaren jabe, ibarraren historiaren oinarrizko zati bat gordetzen dute. Bizitzaz gain, ibai honek nortasuna eman die bortzirietako herriei. Horietako bat da bera, San Miguel Zubiak antzinako batailen lekuko isilak bertara garamatza. Argitsu eta dotore, indiano etxeek egin digute lehen harrera. Horrela inberditu ziren duela mende bat baino gehiago, Amerikan pilatutako aberastasunak. Altzateko jaunaren plazaraino edatzen dira etxe zuri hilarak. Pio Baroja idazlearen pertsonaia literario bat ere bada Altzateko jauna, herriko familia ospetsu batetik hartutakoa. Idazle donostiarrak 1912an erosi zuen Hitzea jauregia, eta pixkanaka Barojatarren kulturgune bihurtu zen. Harrezkero denboraldi luzeak eman zituzten bertan. Udaletxearen aurrealdean, hormako irudiak nabarmentzen dira. 20. mendeko Nafar pinturan giltzarri izan zen Juantxo Larramendi artista beratarraren lanak dira. Irudiok, zuhurtzia, justizia, aberastasuna eta neurritasuna irudikatzen dituzte. Udaletxearen ondoan, Larunbe etxea dago. Kondairak dioenez, 1813 urtean, Frantziara bueltan zioala, hemen igaro zuen gaua Jose Bonapartek. Barojatar emakumea aitzindari batek, goitizentzat hartu zuen hain ongi ezagutzen zuen herri hau. Carmen Barojak, bera de Alzate, idazle, folklorista eta etnologoa zari gara.
beste gauza askoren artean, 88ko belaunaldiko intelektuala eta feminista izan zen. Lainoa, Lesakako zeruetan barreiatzen ari dela, Onin ibaiaren zurrumurru atseginak ongi etorria ematen digun Nafarroako Venezia txiki eta eder honetara. 20 zubik batzen dituzte herri honetako biztanleak. Bertako ubideetako urak herriaren eta bertako bizilagunen bizitzak hobeto ditu. Bertan jaioa izan behar da, zubi gaineko dantzan trebezia eta oreka erakusteko. Baita entxeguetan ere. Dantza, uztailaren 7an San Fermin egunez urtero errepikatzen bada ere, uretara sekula inor ez dela erori ziurtatzen dute bertakoek. Mendeak dira Lesaka Gipuzkoarren erasoetatik defendatzera ohitu zela. Horretaz asko dakite Minjurenea bezalako dorreek, haren 500 urteko historiak eta metro bateko lodierako hormek. Ongietorriak ez ziren bisitariei, goiko solairutik harriak botatzen zizkieten, eta ura irakiten ere bai. Garai batean, iluntasuna egin zen nagusi hemen. Harrizko gurutzaduran, pilirik pikotan, minak, humilazioak eta eskarmentu publikoak egiten zuten bat. Diotenez, orain dela mende batzuk, birau egiteagatik eta beste delitu batzuengatik kondenatutakoak, gurutzera minkainetik hiltzatzen zituen alkateak. Eta oker portatzen ziren aurrak berriz, gurutzaduran lotzen zituzten, eztiz estalita, euliek kogaitu zitzaten. Zabaleta dorreak, erdiaroko leinuen itxurarekin zaintzen du Lesaka. Zabaletatar jauntxo feudalak, bortzirietako kapitainak izan ziren mendeetan zehar. Lesakako dotoreziaren ikur diren 17 eta 18 mendeetako etxetzar zoragarrien artean, Bordienea jauregiak erakarri gaitu. Etxe honen ganbaran filmatu zituen hainbat sekuentzia Orson Welles ospetsuak bere kanpaiotsak gauerdian lanerako. Eta hemen girotu zuen Akelarre filma Pedro Olea zuzendari bilbotarrak ere. Lesaka gainaldean San Martin Tourskoaren eliza dago, 16. mendetik kaleetan gertatzen denaren zelatari. Ez da ordea edozein eliza xume. Nafarroako monumentalenen artean dago. Barrualdeak katedral bat gogoratzen digu eta Euskal Herriko erretaula rokoko ederrenetako bat gordetzen du. Lesaka eta Oiartzun lotzen dituen mendatearen goialdean, aginako historia aurreko hilobiak daude. Leku honetan, Jorge Oteizaren eta Luis Balleten lanek Aita Donostia folklorista, konpositore eta musikologoa omentzen dute. Hark deskubritu, sortu eta maitatu zuen musikak gure arbasoen ametsekin batera egiten duegan. Semeak tabernan daude, 14 jokoan. Aita semeak tabernan daude, 14 jokoan. Berriz ikusi beharko dugu Beigi zena auzoan. Berriro ere ez da faltako Trapuzarrik
Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Eta lapurreko ostu dute, buken dukana etxean. Eta ugaude erdi biluzik, beti inoren menpean. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Baina gaztea naiz eta daukat etorkizuna eskuan. Etzaigu hilgo Euskal Herria, ni bizi naizen artean. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Ama alabak jokoan, ama alabak jokoan. Aurrera goaz Bortzirietan, kontrabandista askoren babesleku izan ziren Lainoitxi eta Basotrinkoen gainetik. Egunez, baserrian edo fabrikan, eta gauez kontrabandoan aritzen ziren bailara honetako 100 bizilagun. Gaulanetan zebiltzanek, ia 10 kilometro egin behar izaten zituzten oinez, basoetan gora, mugara iristeko. Han, merkantzia jaso eta itzuli egiten ziren ondoren. Tentsio handiko orduetako lana. Ilunpetan eta zama astuna bizkarrean zeramatela. Hilabeteko soldata adina irabazten zuten 3 gauetan soilik. Segidezagun ekialderantz. Bidasoaren ibaiadarra den Tximista errekaren ibilbideari jarraika, Etxalarreraino iritsi gara. Nafarroako iparraldeko herri polit eta zainduenetakoa da Etxalar. Bere edertasunaz gain, inguruetako usazain postuengatik ere ezaguna. Ilarmendiko postuak, 7 mende baino gehiagoko historia duen eiza sistemaren zuzeneko lekuko dira. Mendi hauek zeharkatzen dituzten usoak, engainatu eta sareetan harrapatzean datza teknika hau. Sorginen lurraldeare ba omen zen hau. 1610 urtean, herriaren inguruko zelaietan akelarreak egiten zirela zabaldu zen. Sorginkeria leporatu zieten, Etxalarko hainbat emakumeri, baina beste askok ez bezala, zorte ona izan zuten hauek. Asmakeria hartan sinesten ez zuten zenbait elizgizon omen zuen herrian. Emakumeok ondo ezagutzen zituzten eta ez zuten haien kontra egin. Horrela libratu ziren inkisizioaren kondena doilorretatik. Bidasoak bihurka segitzen du Baso eta Belardi artean. Erreka ugarik eskaintzen dioten urronen baimenarekin, Bortziriak utzi eta Malerreka bailaran sartuko gara. Bidasoa garaiaren bihotzean. Latxagako zubiak ipuin batetik aterea dirudi. Mendeak daramatza bertan, Iturenera iristeko korrontearen aurka ari diren amuarrainei begira. Iturenera iritsi gara, zubietarekin senidetutako herrira. Eguzkiak belaino hausatzen duenean, Iturengo jauregia agertzen zaigu. 18. mendearen hasieran eraiki zuen indiano batek, Juan Bautista Kortajarenak.
Iturengo 500 bizilagunek eta Zubietako 300ek urtero egiten dute bat, urtarril amaieran, euren herrietako benetako altxorra berpizteko. Inauteriak. Joaldunen zintzarriek bere egiten dituzte bi herriak lotzen dituzten bideak. Antzinako formetan egiten diote hitz lurrari. Zintzarrien zaratak neguko arima ilunak aizatu eta lurra astintzen dute udaberrirako esnatu dadin. Dona Marian esango diogu agur Malerreka bailarari. Herri honen nortasuna ongi definitzen duen zerbait baldin badago. Hori, Jauregi hau da, Dona Mariako dorretxea. Eskualde honen ikur ere bihurtu da. Bere urrezko urkamendiak erdiaroko dorre gotortu ikusgarri hau erraz bereizten laguntzen digu. 16. mendetik etxe bizitza eta landetxe gisa erabiltzen da. Baztango arana da urrengoa. Lurralde literario eta misteriotsua. Laminak arteko bazterretan lainopean orrazten diren lurra. Kondairak ugari dira hemen, eta inork ez daki kontatzen dena, benetan gertatu zen, ala ez. Ara noblea da hau. Carlos Hirugarrena erregeak kaparetasun unibertsala edo berezko noblezia aitortu zien baztandarrei. Privilegio horrek, lur nobletan jaiotako oro, libre eta kapare izendatu, eta zergak ordaintzetik salbu uzten zuen. Bailara honetan, Pedro Miguel Bertiz mendietako epailaren jaurerri bat egon zen. Ozta-ozta uzten zieten eguzki izbiei sartzen bertako basotrinkoek. Eta zuaitzen itzalen artean eizatzen zuten noble eta errege nafarrek. 5 mende geroago, Dorotea Fernandez Bertizko jaurerriaren jabe egin zen. Bera eta bere senarra Pedro Ziga, natura eta animalien maitale handiak ziren. Jauregira bizitzera joan ziren eta ekialde urrunarekiko zein modernismoarekiko zuten pasioa, otorduetarako estalpean eta behatokian islatu zuten. Hainbeste sofistikazioren artean, lorategi botanikoa nabarmentzen da. Bambua, nenufarrak, mundu osotik ekarritako lore eta zuaitzak biltzen ditu. Basoko karobiak ordea, lehenago karebizia egiten zela gogorarazten digu eta txondorrek inguruetako pago egurra ikatz bihurtzen zutela. Argi dago, baso hauek eta egur hau bertakoen bizibide garrantzitsua izan zirela aisialdirako gune izan aurretik. Elizondo, Baztan Bailarako hiriburu dotorea, harmonia sendoan bizida zeharkatzen duen ibaiarekin, bidasoaren sorburuarekin. Baztan ibaia ez da ura soilik, herriaren arimaren parte da. Elizondo bere etxetzar eta jauregi bikainengatik ere ezaguna da. Iragan oparo baten emaitza. Indianoek ondare bihurtu baitzuten Amerikatik ekarritako aberastasuna. Datue jauregian jaiotako Elizondoar bat, Peruko errege orde izatera iritsi zen. Kondairaren arabera, pozoituta hil zuten, Tupac Amaruren heriotza mendekatu nahian. Azken hau, Espainiar menderatzaileen aurka oldartu ziren Peruko indigenen liderra zen. Hain etxe handi eta ederren artean ez da erreza arreta deitzen. Santiago Elizak lortzen du ordea. Bere arrosa leihoak, bi dorre barrokoen artean dagoen harribitxi bat dirudi. Diotenez, Elizondo izan zen argiztatze elektriko publikoa izan zuen Nafarroako lehen herria.
Herritarrei esker izan zen, sistema elektrikoaren jabe egin baitziren. Baliteke energia hori sortzerako orduan, Baztan ibaiko ur jauziek zerikusia izatea. Txokoto auzora doan Zubitik oso gertu, Elizondoko beste puntu erakargarrienetako bat dugu zain. Antxitonea ostatua eta bere barneko trinketa. Pilotaleku itxionen lauparetek eta frontisetik erreboteraino doan teilatu inklinatuak bizitasun berezia ematen diote pilota jokoari. Trinketeen katedrala esaten zaion hau, Europako frontoirik zaharrena da. Gaur egun oraindik txapelketak jokatzen dira bertan. Euskal Herri osoan bezala, pilotari zinezko maitasuna zaio hemen ere. Arizkun izan zen Baztango herririk populatuena 18. mendean. Eta garai horren aurretik, zein ondoren, Espainiako armadako eta administrazio publikoko pertsonaia garrantzitsuen sorlekua. Erreginaren diruzaina, errege kontseiluko kidea, ogasun ministroa, markesa. Titulo potoloak izaten zituzten Lamiarrita eta Iturralde jauregien jabeek. Hori gutxiez eta Ursua dorrean, 16. mendean, Pedro Ursua jaio zen, Eldoradoren bila irten zen espedizioko komandantea. Arizkunetik minutu batzuetara besteengandik aldenduta dago Bozate auzoa. Gaur egun argia nagusi den arren, iluntasunak agindu izan zuen lehenago. Madarikatutako komunitate bat bizi izan zen bertan. Mendeetan zehar modu basatian baztertuak. Agotak. Elizara beste ate batetik sartu eta eserleku bereizitan eseri behar zuten. Ezin ziren gainontzeko bizilagunekin nahastu. Txilin hotsez abisatu behar izaten zuten inguruan zeudela. Era guztietako gaitzak eta gaixotasunak sortzeko gai zirela uste zen. Elikagaiak ez kutsatzeko, animaliak eduki eta lurra lantzea ere debekatu zitzaien. Beste bizimodu bat bilatu behar izan zuten. Agotak musikari trebeak bihurtu ziren orduan, baita zura eta harria lantzen zuten artisau xeheak ere. Beraien ondorengoetako batek, Xabier Santxotenak, bere museo parkean erakusten du hori. Bere altzairuzko obrak Bozate inguruaren parte dira, agotei eskainitako omenaldi gisa. Korridore itxurako herri ederra da Amaiur. Herri sarrerara iritsi eta arku batek ematen digu ongi etorria. Nafarroako historiaren zati oso garrantzitsu batera eramango gaituen ataria. Amaiurko gazteluaren hondakinek, Nafarroako erresumak Fernando Katolikoaren inbasioaren aurrean izan zuen erresistentzia irudikatzen dute. Gaztelako armadaren erasoen aurrean, 9 hilabetez tinko eutsi zioten Amaiurko gazteluan tropa nafarrek. 100 gizon ziren guztira, 10.000 soldaduren aurka. Azkenean, errenditu egin behar izan zuten. Amaiurko batalla deritzo, disparekotasunez betetako borroka horri. Berarekin batera, 1522. urtean, Nafarroako erresumak bere buruaren jabe izateari utzi zion gaztelak inbaditu gabeko lurretan izan ezik. Handik hilabetera agindu zuten gaztelarrek gaztelua eraisteko. Patu bera izan zuten Nafarroako beste gotorleku batzuek ere. Mendeetan zehar, zut iraun zuen Nafar erresumaren azken defendatzaileaien adorea ohoratzen du monolitoak. Inguruko mendien erraiek, iragan ezain urruneko pasarte ilunak ezkutatzen dituzte. Otsondo mendateko bunkerrak Pirinioak zeharkatzen dituen defentsa esiaren parte dira. Erregimen frankistak eraiki zituen mendikatearen iparraldetik Espainiako lurretan sartu zitezken aurkariengandik babesteko. Bunkerrak eraiki zituzten gizonak, frankismoko presoak gehienak, hotzez, gosez eta indarkeria pairatuz aritu ziren lanean. Xareta bailara dugu zain. Mugaren bi aldeetan banatutako 4 herrik osatzen dute eta ziur asko
lauretatik ezagunena da, parean dugun hau. Zugarramurdira datorrenak akaso, belarrira hitzak xuxurlatzen dizkioten itzalak sentituko ditu inguruan. Zerbait izatekotan, duela 400 urte, sorginkeria leporatuta errezituzten emakumeen izenak izango dira. Zugarramurdiko belardi eta leizeetan, sorginak biltzen omen ziren gorputz erdia gizon, eta erdia aker zuen deabrua gurtzeko. Oilarrak egun sentian kukurruku egiten zuen arte, musukatzen zioten ipurdia deabruari, larrua jotzen zuten elkarrekin, dantza egin eta bataiatu gabeko umeen ezurragian. Hori aitortu zuten batzuek behintzat. Baina ziurtasunez esan daiteken bakarra da, infernuko errekaren urek, Zugarramurdiko leizeak zeharkatzen dituztela. Deabruaren katedrala esaten zioten. Fanatismo erlijiosoa, susmoak, psikosia. 1610ean, Logroñoko inkisizioaren auzitegira iritsi ziren bizilagunen aurkako zenbait salaketa faltsu. Prozesu ospetsu hartan, 11 pertsona kondenatu zituzten sutan erretzera.
Zugarramurdiko herria Urdazubiko monastegiaren mendez zegoen. Inguru horretako basoak eta lurrak administratzen baitzituen eta dena esaten hasita, bizilagunen patua ere bai. Diotenez, Logroñoko prozesua baino urtebete lehenago, Urdazubiko monasterioko abadeak istilu batzuk izan zituen Zugarramurdiko nekazari batzuekin. Nekazarien errebeldiarekin amaitzeko, sorginkeriagatik salatu zituen inkisizioaren ofizio santuaren auzitegian. Salaketa faltsu haien ondorioak hain izan ziren izugarriak, ezen inkisizioak berak barne ikerketa bat abiatu baitzuen. Argi geratu zen, sorginen auziak gezurretan oinarritutako jazarpena izan zela. Magia ilunen aurkakoa baino, botere kontu hutsa. Horrela amaitu zen gure historiako pasarte beltzenetariko bat. Hainbeste abentura bizi eta gero, Urdazubik bare-bare hartzen gaitu. Mugako txoko eder honetan, edonor hunkitzeko gai den soinu banda sortzen du urak. Mundu guztiak ezagutzen du hemen Axular baserria. Bertan jaio zen Pedro Agerre Azpilikueta, Axular ez izen ez ezagunagoa. 17. mendean idatzi zuen Gero izeneko lana. Euskara estandarizatzeko oinarri gisa erabili zen lehen testua. Bere leize luzeengatik ere nabarmentzen da Urdazubi herria, belardi freskoen azpian zabaltzen diren kondairazkoko bazuloak. Konbentzio gerran zein karlistadetan, gerrilariak eta kontrabandistak hemen ezkutatu zirela esaten da. Urtxume ibaiak milaka urte zigatu du haitza, leize hauetan, eta edozein elezahar gordetzeko moduko barrunbeak sortu ditu. 6 kilometro luze diren galeriak. Euskal Herriko aztarnategi paleolitiko garrantzitsuenetako bat da hau. Bere hormetan, 25.000 urte baino gehiagoko margoak aurkitu dira. Pirinioetako aire garbia, joandako garaien azken hondarrekin bizi da, Aezkoako ibarrean. Orbaizeta, munizioen errege fabrika izan zenagatik da ezaguna. Lur hauetan, lantegian martxan jartzeko behar zen guztia zegoen. Egurra, ura eta burdin meategiak. 18. mendearen amaieran ekin zion jardunari eta segituan bihurtu zen penintxula iparraldeko arma fabrikarik garrantzitsuena. Garai hartan, 150 familiari eman zion jaten lantegiak eta horientzat etxeak ere eraiki ziren inguruan. Martxan iraun zuen mendean, 3.600 lehergailu ekoizten ziren urtero. Ibarronen memorian geratuko dira, iraganeko bomben oihartzunak. Urrun geratu zirenak. Orbaizetatik oso gertu, gure zain da Iratiko oihana. Iratiren xarma ez da udazken koloretara mugatzen soilik. Urte osoan zehar du edonor liluratzeko gaitasuna. Europako bigarren pagadi handienean gaude. Oihan honen magnetismoak erakarri zuen Ernest Hemingway. Ibilalditxo bat egin ondoren, Irati ibaiaren ertzean eseri, eta horrelaxe baretzen zituen idazle estatubatuarrak bere barruko kezkak. Irabiako urtegiko uretan sortzen den islak itxutu egingo gaituela ematen du. Eta mugaren ondoan arpeakoko bazuloak, edonora hobete hortz usteko edertasunaren jabe. Arritoles dura bakoitzak 20.000 urteko historia biltzen du. Erraldoi batek alfombra berde ederra astindu duela dirudi, azpian sekretu handi bat ezkutatzeko asmoz. Zaraitzuko ibarrean barrena jarraituko dugu gure bidaia. Muskilda menditontorrera igo eta 1000 metrotik gorako altueran ermita erromaniko hau agiri zaigu. Bere begien parean du, Otsagabia herria.
Herriaren izenak otsoen abia esan nahi duela uste da. Lur hauek Zaraitzuko euskararen babesleku ere izan ziren. Otsagabian egiten dute bat Zatoia eta Anduñako urek. Elkartze horren emaitza da Zaraitzu ibaiaren emaria. Hemen duela mende batzuk basoetako egurrarekin eta abeltzaintzarekin egiten zuten dirua. Etxeen fatxada garaiaien erakusle eta kontalari bikainak dira. Hain urrun ez badoaz ere, denboran atzera egiten du uda amaieran herri osoak. Oripean festan, iraganeko denborak dakartzate gogora bertako biztanleek. Garbitzaileak ibaira itzultzen dira, irakasleak lehengo arbeletara, artila lehen bezala jotzen da makilaz, eta teilatuak egurrez estaltzeko artea bizi berritzen da. Hain justu ere, Jaurri eta herriko teilatuetan, egurrezko oholtxoek betetzen zuten teilen funtzioa 1880an. Arrazoi erabakigarria izan zen hori, herriko memorian ondo hiltzatuta geratuko zen tragedia gertatzeko. Abuztu bete batez piztu zen, herria suntsitu zuen sutea. Haizeak, teilatuz teilatu edatu zituen sugarrak, eta minutu gutxitan 10 etxetatik 8 erre ziren. Atsekaberik handienak hartu zituen orduan Jaurrietako kaleak. Baina jende askoren elkartasunari esker, gaur egun duen itxura berreskuratu zuen herriak. Besteak beste, Julian Gaiarre erronkariko tenorrak eta Pablo Sarasate Iruñeko biolin jotzaileak kontzertu bat antolatu zuten eta irabaziak herriarentzat izan ziren. Axuri beltzaren doinuekin esango diogu agur Jaurrietari. Alaitasuna, lotura emozionala eta komunitatea ospatzen dituen emakumeen dantza da hau. Resurrección Maria Azkuek herrikantutegian jaso zuen partituratik berreskuratu zuen duela mende erdi. Baliteke Zaraitzu ibarreko aire garbiena abaurre gainean arnasten dena izatea. 1039 metroko altueran Euskal Herriko herririk garaiena da Pirinioetako balkoi zoragarri hau. Bertatik abiatzen da Iturtzaetako mendateraino iristen den errepidea. Sigizagaka hori mendiaren tontorrera hurbiltzen den bidea. Kantauri itsasotik begiratuta, hori da 2000 metroen langa gainditzen duen Pirinioetako aurreneko mendia. Hegal batean Nafarroa eta bestean Zuberoa, horiren gailurrak markatzen du bien arteko muga. Gailur zorrotzaren eta ibarretara jaisten diren ubideen artean, lasaitasuna da nagusi. Eguzkia sartzen ari da. Zaraitzuko misterioak lainopean uzteko momentu aproposa. Argitu du eguna Nafarroako ekialdeko azken haranean. Erronkaribar, larre garaien eta baso trinkoen babeslekua. Emakume indartsuen eta istorio epikoen lurraldea. Ardi latxa da inguruetako nortasunaren ikurretako bat. Bere esnearekin egiten da erronkariko gazta bikaina. Bailara honetako bizilagunek Zaraitzuarrekin partekatzen dute basoaren ustiaketa. Funtsezko baliabidea da ingurukoentzat. Dena den, ibarra ez da eskuzabala izaten edonorekin. Konbentzio gerran esate baterako, 18. mendearen azken urteetan burutu zenean, lur hauek izan ziren frantziarrek igaro ezin izan zituzten bakarrak. Duela mende bat, horretarako gai izan ziren ordea, ibar honetako emakumeak. Jendeak enara deitzen zien. Larra eta Belagoako mendigunean zehar, Pirinioetako elurrak zeharkatzen zituzten urtero, Mauleko abarketa fabriketan lan egiteko.
Gaur egun, enaren ibilbideak garai zail haietan emakume haiek egiten zuten ahalegina dakarkigu gogora. Beharrak bultzatuta, paradisu eder bezain gogorrau, gona eta abarketak jantzita igaro behar zuteneko garaia. Bailara eder hauek, elezahar hunkigarrien gordailu ere badira. Gartxot itzaltzuko bardoarena da horietako bat, benetako gertaera batean oinarritutako istorioa. Gartxoten seme Mikelotek, ahots ederra zuenez, Orreagako fraidek beraien abade etxera eraman nahi izan zuten. Ihes egin eta mendi hauetan ezkutatu ziren aita semeak. Soldaduek aurkitu egin zituzten ordea. Gartxotek semeari agindu zion ez ziela beragandik aldentzen utziko. Beraz, entregatu aurretik, semea hiltzea beste irtenbiderik ez zitzaion geratu. Elkorreta mendiko dorre batean kartzelaratu zuten Gartxot. Kondairak dio, usoek, gari aleak eramaten zizkiotela, neguko bakardadean hil ez edin. Izabak biltzen ditu, Erronkari barreko 7 herrietatik biztanle gehien. Ingurune ezin ikusgarriagoak besarkatuta bizi da, Pirineoetako edertasunaren ikur. Mendiaren maitaleentzat, imana izateak elikatzen du herriko ekonomia. Eta gauzak horrela, turismo hori eta inguruetako paradisu naturala era jasangarrian uztartzen saiatzen ari dira Izaban. Hitzegiterik izango balu, ados legoke San Zipriano eliza. Berak jakingo du gehien herriaren bilakaeraz, ia 600 urte daramatza eta hemen. Ezka ibaiaren freskotasuna lagun, Izabari agur esan eta Ibarreko hiriburura bidean jarriko gara. Betidanik izan da Erronkari Nafarroako Pirineoetako herri ederrenetako bat. Bertako 200 bat bizilagunek mimoz zaintzen dituzte belaunalditik belaunaldira igarotzen diren herriko jauretxe dotoreak. Hemen, hotzak xiratzen ditu arkitektura eta kaleen trazatua. Metro bateko lodiera duten hormak eta kalezulo estu sigisagatsuak dira neguko korronte izoztuen aurkako neurri. Erronkari, Julian Gaiarre opera abeslariaren jaioterria izateagatik ere ezagun da. 19. mendeko tenorrik onena izan omen zen. Ospea lortu ondoren ere etzen bere herria zahaztu. Eskolaren eta frontoiaren eraikuntza ordaindu zuen Gaiarrek. Hiltzenean, haren familiak mausoleo bat enkargatu zion bere lagun Mariano Benlliure eskultore handiari. Karrarako marmolez eta brontzez egina, ikusgarria eta delikatua. Maria Kristina erreginak Madrilgo errege antzokiaren aurrean jarri nahi izan zuen mausoleoa, baina Gaiarretarrek tenorraren nahia bete eta herrira ekarri zuten. Ezka ibaiari jarraiki, Burgira iritsi gara. Herri honetan ideia bitxi bat bizibide eta nortasun marka bihurtzen jakin zuten. Egurra lortzeko, betidanik moztu izan dira hemen zuaitzak. Batez ere 18. mendetik aurrera hasi zen armada itsasontziak eraikitzeko egur kopuru handiak eskatzen. Horrela loratu zen basogintzaren negozioa. Beste aukerarik ez, eta enborrak ibaian zehar almadietan eramatea bururatu zitzaien burgiarrei. Almadia zainek euren bizitza arriskuan jartzen zuten, Belagoako uretan behera. Egurra, Ezka eta Aragoi ibaietara eramaten zuten, Ebrora ondoren, eta azkenik Mediterraneo itsasora. Gaur egun, muturreko kirola litzateken jardun hau, duela 6 hamarkada baino gehiago eten zen. Esako urtegia inauguratzearekin batera. Erronkariko bailaran amaitzen da Nafarroako iparraldea. Lurralde magnetikoa, izaera berezia duen ingurunea. Belainoak, natura basatiaren freskotasuna estaltzen du, eta belaunaldiz belaunaldi kontatu diren istorio eta kondairak ezkutatu. Hemen bukatu da gure bidaia.
Atzean utziko ditugu Nafarroako ibar misteriotsuak, kontrabandisten eta ustezko sorginen aterpe, abeslari handien, kapare eta abenturazaleen babesleku, eta mendiak bizigai bila zeharkatzen zituzten emakumeena. Agotak madarikatu eta konfinatu zituzten lekuetatik urrundu gara, eta azken gazteluaren aurrietatik, lurralde noble honek, erresuma izateari utzi zioneko azken gudura hurbildu. Gure bihotzek, Nafarroako ibar misteriotsuenekin batera egin dute taupada. Bere bizirauteko sen, adore eta edertasunarekin batera.